Meitner 1878an jaio zen Vienan. Emakumeek zientziak ikasteko aukera gutxi zuten garaian. Txikitatik jakin-min handia izan zuen, eta oztopo sozialak izan arren, fisikarekiko ametsa zuen jarraitu zuen. Vienako unibertsitatean fisika doktoretza lortu zuen bigarren emakumea izan zen. Geroago Berlinera joan zen eta 30 urtez Kaiser Wilhelm institutuan lan egin zuen. Han, irradioaktibitatea ikertu zuen eta auto jankimikoarekin kolaboratu zuen. Bere karrera 1928an eten zen judua izateagatik Alemanian nazitik ihes egin behar zuenean. Hala ere, Suedian jarraitu zuen lanean. 1938an fisio nuklearra ulertzeko modu berri bat aurkitu zuen. Nukleo atomikoak nola banatzen eta energia basiboa nola askatzen ziren deszifratuz. Nobel saria Otto Jani bakarrik eman zioten, baina fisioaren ama eta fisika modernoaren ezinbesteko figura bezala gogoratzen dugu